Katalunian azaroaren 9an egingo den galdera errekurrituta, Estatu Espainiarrak kalitate demokratiko eskasa duela agerian utzi du berriro ere. Azaroaren 9an, baizko bikoitza, hau da, independentzia, galdeketan aukerarik bozkatuena izango dela jakin dugu errekurtso berriaren berri izan dugun egun berdinean. Dirudienez, ez da konturatu, baina Espainiako gobernuak galdu egin du dagoeneko apustu hau. Ezeskoak ezin dio hiritarren babesa duen prozesuari irabazi, eta demokrazia eta herri borondateri aurre egingo dion auzitegi konstituzionalik ez dago. Eusko Alkartasuna Katalunian egongo da azaroaren 9an ere. Soberanista eta demokratei babesa adierazteko eta bide batez esperientzia horretatik ikasteko ere.